bestetako 23. Grand Prix honetara. Aurten ere, arraiozko bestak gaileatu direte nola ez, Grand Prixaren ordua ere bai. Hasi baino lehen, eskerrak eman arraiozko herriari, bestak antolatzen aritu direnei, eta gaurko Grand Prixa prestatzen aritu diren gazte guztiei. Esker mile, txalo ondie bere dugu. Hasi baino lehen, gaur 3 zozketa inentugu, bide lehiaketaren erditsuen eta 3. bukaera. Horrengatik arraiozko gazte batzuk boletoa saltzen ari dire, orden animater ostera. Dakizuen bezala, Grand Prixe jokuz osaturiko lehiaketa bada, 2 talde izanen ditugu, eta beren artean lehiatu beharko dute, puntu gehiena lortzeko. Gaurko arratsaldeari hasiera emateko, taldeen aurkezpena egingo dugu. Alde batetik, kamiseta xuriarekin, Mardea taldea. Txalo bera bat da. Mardea taldea. Txalo bera bat. Bertze taldea, kamiseta grisarekin, Urrutia taldea. Aurkezpenekin segitu baino lehen, gusten duzuen bezala, sueder bat ine dugu hor, nahi ginuen kerren onbatin geroko, baino aurten zutiak izen direla eta herriko guarda bronka mandako. Horrengatik itzeli barko du. Horrengatik bomberoei deitu ezaie, itzel dezaten zue. Aurrera! Xaboteia, akitezu. Bi, ekarpena bost. Bere zer langatzuten. Bomberoa bizi garatzen badire soliken. Bomberoa bizi balimedire zuriken, lehenbizko jope inbarko dute, gusten duzen bezala lehenik beren pozalekin zintetik pastu, gero obstakulo gainetik pastu, trampolinen alden moden pastu, eta nola ez zueitzeli. Animo! Hasi bezala ya problemekin hasi dire hobe. Horregatik mendi gutxiak erreko ziren.
hasi gaitezen emizko jokoki. Pañuelitoki, hasiko gara. Orden, talde bakotxa alde batean egonen da, partaide bakotxak bere zenbakia izanen du batetik bortzera, ni zenbaki bat erran eta zenbaki hori duen partaideak piztinan sartu, duziatzeko tramankuluak patu eta lasterka zapiaren bila joan beharko du. Eta horrela partaide guztiak pas arte, zapia gehien eskuratzen duen taldea izanen da joko honen irabazlea. Bueno, hasiko gara. Taldekia prest. 3. Erran bezala, dena patu arte, ezingo dira trebistinate. Ara goia, emizkotea! Ara. Bueno, mardearen dago lemizko puntua. Bueno, guazen bigarren egin. Bost Kitz eta Mario. Kitz tranquilian hartu du, bera. Bueno, Mario Ordaie. Aitu Kitz ere bat. Kitz hartu du, Mario Gaberetik, Kitz dago. Bat eta bat. Aupa Mario! Arraiozko erregea! Bueno, prest, bi. Izaro eta Enai. Enai txatra da. Vuelta. Ara biek ere trampetan. Ara. Eta Izaro, punto etxera. Ustedes llegando todo el día. Fabio eta Naroa. Fabio atrada. Aita Naroa ere bai.
Antejo batatu. Aiba. Hala. Zertikako da aritzen ezinean, puske gatu ditu. Eta bien saltoa. Txalo gara ba. Gaztea, aquí no es. Bueno, orai, bigarren jokoe ingo dugu. Patzia izin dugu, bi taldek lerroan patu eta bata bertzeai hankekin baratzeko barazkiek pastu beharko dituzte eta hondarrak basean dagoen tuboan sartu. Gauzera, kusite hondar urtetan sartzen ez direla sobera abilek, gure gazte hauek, ez ez gote haitzen diren, o ez eize pasten den, baina bueno, aurten kriston tramankule karri diet, lehenik kalabazine sartu beharko dute, behin kalabazine sartue pepinoa sartu beharko dute, eta ondotik kusteko ja horren ona diren, zanahoria beharko dute sartu. Erran bezala, lehenik kalabazinekin hasiko dire, gero pepinoa eta hondarri zanahoria. Botatzen bazaie, aldatzen aldire, beren ordena. Bueno, restate, hasi! Diosen eitzen estilua. A ver, Mario Zerki. Euskiatzeta ezinean. Euskiatzen galdu bere. Mario, erdire. Urrutete aldean, auri beten hasi dire. Hola, Aroa! Epaileak ez etzerrando. Ez du balio. Mardea taldea Pepinoli. Bi taldeak ere flojo xamarre. Hola, Maite Izabel.
Goiaz ezinen dabile. A ber, oskitzen zeiten dako nuntekoan. A ber, zer punteria duen, ara ezkin zinariek. Orain zanahoriakin. Urrutia taldea aurretik doa. Bueno, entxenero, jartzen badu, Urrutia taldea irauzle. A ver, Mario Ordaie. Mario, golpeko, Mario. Amar vuelta. 10. Y para ti, 11. Hasi! Bat, bide, hiru, lau, bost, oskitzea patinek hasi zaigu lekuen bera. Bueno, Fabio Quinto, oskitzek ere bai. Erran bezala, piztinei buelta eman. Eta gero biletzen hasi beharko dute. Fabio, aurretik doa. Oskitze. Okotxak hautxean izin doa. Atzen du zaiterkia. Luze atzeko tramokurba berriz patu eta orai ja giltzek erreixe bat patuko dut. Ya no quieren palmas. Hay de todo estrategia, pala, loya, sabemos. Yo no Irudienez biek ere aspatu dute. Duetzen itute, gau guzi besta, pero empalmetena prestator. Que ahí también la patria. Eta yo menor parte gainean, baina pakak sartzen. Bueno, oskitzak ditu! Aita Fabiok ere bai! Eta diruko batan hau erre. Aritzetan aroa, orai! Hau egia tot. Barnean bertzen bat. Barnean bertzen batean, kanpon. Aritz, arro mareako dugu. Aritz, aintzine doie. Aro, aintzinetik. Aurra hartu dio.
Pixar bat egin dugu, guapian, urrunetik ikusi dugu. Ara naroak arpatu du. Aritxik ere bai. Naroak egin du. Izarroren txanda. Fuerte, hasi zen nahi. Nahi, ezinen ere, izarrore. Giro batean. Animatu, animatu! Inaitzak fite harpatu du, Izarrok ere bai. Goiatz eta Alexin txanda. Goiatz aurrean doa. Epa! Zitarroa. Pablo no está. Pablo continua no está. Goiatz entzinetik daie. Alex ere hor da. Alex, hasi da barruko. Goiatzen fita harpatu du, Alex ezinean, ara baino gueta goiatzen, nahasile. Alexek seguruak egin du. Goiatz nahasi du piztena barnean. Eki, zer gara lo edo? Goiatz ezinean. Aso piztinako arrainek eta eskuen atxikinik gabe. Eki, iando kadabide. Goiatz ezinean. Libratu deki bizitzeta. Horai trampolinetik bastuako du. Zindazpitik eki, zindazpitik!
ez da olakitzen, zuen sarie, ardo botilez aparte, aurtengo Grand Prixean jokatzea da. Orden, ale Berna! Venga, Berna! Urrutea taldean berriz, Ibai Haundi! Ezen presupuesto kamisetan dago, eta bueno, hala ere, Ibai izinde Urrutea talde. Bueno, laugarren jokue, bandejaren jokoa izanen da, joko honetan egin beharrekoa, aldeen ur gehiena bitzia izanen da. Partaide bakotxak, bandejan pasoak urez beteak izanen ditu, eta lonati pasatu beharko du, gaztaka, baina uri galdu gabe. Lehenengo taldea, Mardea talde izango da. Mardea taldea prestatu favorez. Es que somos los primeros y hay mucho fight. Son los cabrones.
pulso hoy. Aquí, Pino.
Ramarda, bertze behartu da ramakine, lizuak altu ziola. Jaura, iraitzea dendako. Bosket, galtzen dira behan. Ibai berrez, kasei, lurite, Borra llegaroa! Borra llegaroa! Ahí, recordar un momento en zaito. Alex berrez ordugu. Aixen aurten golpatu
lucha en el barro, ¿eh? Bueno, es que esto es Venga, chaval, a ganar. Ya verá cómo arranca este año la Bayern. Horda llaman. Horda sigue y No trampas, ¿eh? Mardea contra Mardea. Yo lo voy a hacer desde el Errando principio. piscina que patines. Ahora yo me Ibaien estilua edaten zerreza. Hau da, edatea cerveza. Ai, Cristina da. Volvemos por el lado este. Lo que sea. Ahí es una plancha. Yo lo voy a cruzar corriendo, ¿eh? Que hay piedras, me corta la mano, la rodilla, el culo. Claro, el equipo de la Lisboa. Soy Asesina. Sigue indo de la Lisboa. Volvemos por la derecha. Está Fabio Areva. ¡Tira tus palos! ¡No, mucho! Tenemos la taza de cerveza. ¡Vamos, Fabio! Horda llave. ¡Dale, Mario! Estilua, venga, que pide la izquierda y sigue. La bola. Ahí la bola. Ay, ya está. Vale, Xabi, alde da, Anaia Reben, arteko leia. ¡Está caliente las cervezas, eh! ¡Ah! Caliente estoy yo. ¡Está caliente! Más caliente estoy yo. Anaia Reben, zegoan. Ahora, ¿no? ¡Oh! Behar Suegra, ¿me quieres? Un abrazo. Ibaien aurreratu du. Comunismo. La cerveza hay que tragarla así, hay que caca, como los patos. Yo soy Como Ana, los ¿no? patos. Ahora tú. Luego tú. Luego yo. Venga, que lo montamos, ¡Joder! Eta Naru Areva. No, pero voy a estar entero con la... No la tenemos que tener, no la tenemos que Con esta, eso, con esta carretera.
niña y el grupo blanco entero. Gautena barnia los petardos. Vamos, Fabio, que no podemos. Alkoatxean fitxero batan eagiri. Horre, Fabio. Más menos de la mitad. Ahora me toca a mí, chavales, que voy. Ahí va Mario, Voy la garganta, Voy a... quiero hacerme el entero. Además, a ver si puedo. Bien. ¡Venga, Fabio, que voy! Aquí, ven, no, ven aquí, ven. Tenemos en carrerilla, joder. Horre, ya. 1, 2, 3. ¡Me voy, he dicho! Horre, Joski. Epaileak arraindute, zenba falta da? ¡Hemos ganado! Tira. Azkeneko... ¡Hemos ganado! Ya no veas ¡La última! Oiaz, xixirian da bazterretik. Anaiarean. Horre, onertu da bai. No se había roto nada en el programa. ¡Op! Horre, ilena batea. Bueno, usi duzuen bezala, denak xutik akitu dute, inor minertu gabe, eta atrede izile, bi taldeak, erdire favore, txalo haundi batekin. Bi taldeak erdire favore. Alde batetik, Mardea taldea, bertzetik, Urrutia taldea. Talde txapeldunaren jakiteko modu iritsi da. Bi taldeen artean lehia estua izan da, baina bat nagusitu egin da. Horregatik, 23. Grand Prix honetako txapelduna, Mardea taldea!
Bueno, bi taldeak eleante ditu dire, baina batez ere, txalo handi bat, gure saritei Makin Txiki eta Ibai handi, txalo Eta honekin, eskermile hurbildu zareten gutxieri, orai plazan dantzaldia Andoniren eskutik izanen duzue, eta jakinarazi, aukera izango duzuela ostatuen bokadilloak afaltzeko, eta nola ez, zintzur bustitze, xoragarri bat iteko. Mila esker denei, eta hurrengo arte, hau Arraiozko Besta! Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.